Kaixo, uztaiak 12an, uiken ikastaroa izango dugu Hondarribiko paradorean. Animatu nahi zaituztegu bertaratzea, aurtengo urtea berezia dugu Hondarribian. 500 urte dira Hondarribian Nafarroako erresuma izatere utzi ziola, eta data historiko eta berezi honen barruan, hitzordu berezia dugu, esan bezala uztaiak 12an Hondarribiko paradorean. Animatu nahi zaituztegu bertaratzea, izena eman, uik.eu zen, eta honekin batera, esan bezala Hondarribiko udalak urte berezi honetan ekitaldi desberdinak antolatu ditu. Joan den apirilean azken gaztelua, azken portua izenburupean ekitaldi berezi bat burutu genuen, eta ikastaro honekin ere bai, ekitaldi edo urte berezi honen barruan sartzen dugu. Ikastaroaren helburutako bat, izango litzateke ere bai, gure historiaren errepaso bat egitea, jakitea nondik gatozen, zer izan garen, eta oso garrantzitsua ikusten dugu ikastaro honetan 3 historialari hauek emango duten historia edo pasartea, ez? Zer izan garen, nondik gatozen eta norantz goazen, ez? Esan bezala, ikastaroak doakoak izango dira, izen emateko uik.eu web horrian eman dezakezue, edo bestalde, Hondarribiko udalean bazen bertaratu eta izen eman. Mila esker.